Urtagiria hartu zuenok, sinatzeko papera hanek daukala, orduan joan beraren gana, horretik eta bizto horrekin neko. Egun beretzea da gaurkoa, arrazoi askoren gatik, lehenengoa, ama hizkuntzaren nazioarteko eguna delako, eta orduan denok ustut zorioneko garela, gaurko egunean, eta bereziki hizkuntza gutxitu bat edo bat baino gehiago hitz egiten dutenak eta dugunok. Bigarren arrazoia, egun garrantzitsu izateko, gaur IGA aurkeztu dugulako. IGA da, hizkuntza gutxitutako hiztun gazteen topaketa. Gasteizek antolatu du, Gasteizko udaletxeko euskera eta gazteria zerbitzuek antolatu dute. Eta helburua izango da, uztailaren 16-tik 19-ra, Europako eta munduko 70 hizkuntza ekintzaile elkarlanean jartzea. Pixkat soziolinguistikan eta hizkuntza politikan trebatuz, eta bereien arteko harremana sustatuz. Dagoeneko izen emateko epea zabalik dago, orduan iga.v/g.eus /IGA web orrialdean izen eman dezakezu, apirilaren 13 arte, eta sare sozialetan eta hasi gara informazioa gehitzen, nahiko bazenute. Hirugarren arrazoia, eta guagian interesgarriena, zozketa bat daukagurako gaurkoa, zuentzako esklusiban. Tosta bandaren kontzertua dago, apirilaren 26an, printzipala antzotien, agian jakingo zenuten, baina ez dakit tosta ezagutzen duzuen, tosta hitzak ontziaren bankada esan nahi du, eta Europako Atlantikoko kostateko hizkuntza gutxitu askotan harki daiteke hitz hori bera. Tosta kontzertu ikuskizunean, tosta bandako 10 musikari eta abeslarik hartzen dute parte, haien artean horiek Ateixa, Kukai dantza taldea, eta hizkuntza gutxitutako hainbat musikari eta dantzarik. Txikitasunaren eta dibertsitateren garrantzia biztarazten duen kontzertu ikuskizun originala, musika eta dantza mailan indartsua eta eszenikoki zaindua. Orduan, bi sarreraren zozketa da, eta erantzun zuzenaren artean zozketatuko dugu. Hementxe doa galdera, zuek abentaia duzue gaur besteko baino lehen jakingo duzuelako, zeintzuk dira orain arte hitzaren amintzon aurkeztu diren Asiako hizkuntza gutxituak. Apuntatu, A. Ainuera, kurduera, txabakanoa, B. Jokinera, kurduera, eta C. Ainuera, jokinera, riukiuera eta jeiuera. A, B edo C, emaitza asmatzen duenak, zozketa partu arte dugu dezake. Eta laugarren arrazoia, eta uste dut garrantzitsuna, gaurkoan maialen etorri delako, hitzaren jamintzora. Aurrekoan esan nuen bezala, entzule izatetik, entzuna izatera pasatuko da, eta hori guretzako ere oso pozgarria da. Orduan Gasteiztik Baztanera joko dugu, eta Baztanetik Polonia iparralde batera, bera Elizondokoa da, Baztandarra, orain Gasteizen bizi da, baina hainbat urtetan Polonian bizi izandakoa. Hizkuntzari buruz, berak daki pila bat, orduan nik ez dut kasugirari buruz batera hitz egingo, kasugira da gaurko hizkuntza, baina nik berari buruz pixkat hitz egin behar dut. Eta gaur berriako azkenen orrialdean agertu da bere elkarrizketa, irakurri ez baduzue, guztiz gomendagarria. Hitz gutxitan, Maialen Sobrino, itzultzailea da, 5 urtez egon zen Polonian bizitzen, horietako bat euskara irakurle bezala, Poznaneko unibertsitatean, eta egonaldi horren harira, eta gero Nafarroa Inezeko txikiak handi ekimenaren harira, eta gero oraingo garabideko bere hizkuntza ekintzaile lanaren harira ere, Kasubiarrekin harreman berezi bat izan du urte hauetan, gainera aldiro estutzen dena, oporretan eta guzti izan ditu bizitan, duela gutxi, eta uste dut izugarrizko aukera dela bertatik bertara Kasubiraren egoera ezagutzen. Beraz, nire izituko naiz eta Maialen zure da hitza. Eskerrik asko zuei etortzeatik eta eskerrik asko Maialen gure gonbitan hartzeatik. Mi esker horregatik. Ditzen da, mi esker tortzeagatik eta behinaki gonbidapena luzatzeagatik. Ni hasiko naiz erraten aurkezpenetan erraten ez dena normalki aurkezten zituzte eta nor zara eta zein duzu
nik hasteko erranen datzuet ez naizela kasubiarra, ez naiz kasubiara iztuna, eta ez naiz inoiz kasubian bizi, orain hortik solastuko dut kasubiara buruz. Honekin horren nahi dut, aurkezpena ez dela akademiko izango, eta galdera akademikoak balen badituzue, igual, zuetako norbaitek jakinen duela erantzunak nik baino hobe. Nik kontatu nahi datzuten naiz eta ez guzti horiek pilatu da nola ezagutu nituen kasubiarrak, zergatik eman dugun denbora hau eta segitzen dugun harremanetan, eta zer diogun elkarri eskintzeko euskerak eta kasuerak. 3 ataletan banatu dute aurkezpena, atzo, gaur eta etzi. Zerbait banaketa bat egiteagatik, bertzean hitzere posible ziren. Eta pertsonalitzatzeko piket eta zuek irudikatzeko bezen izan den historia aitzaki erabiliko dut pertsona bat, kasubiar bat. Erik izena du kasubiar honek, eta hasiko gara Erik kasubiarra ezagutzen, ez? Hasteko, Erik non bizi den eta non sortu zen erranen datzuet, izena du herriek Txornin-Mlin, erran nahi du errota beltza, kasubieraz, eta 112 biztanle dituen herri bata. Horren, badakia mapan kokatu duzuela denek herriek, baina jazpare, ni bezalako despistatu baten bat dela, hau Erik da, eta hasiko gara suma iten, ez? Non dago Eriken sorterri. Polonia dago. Polonia dago Europa erdi-erdian. Poloniarrak ezagutzen bali badituzue, lehenengo hankasartzea izaten da erratea ekialdekoak direla, eta beraiek erantzutu dute geografikoki erdien daudela. Beraz, ezagutzen bali baduzue mendik aintzin poloniarren bat, ekialdekoak diren. Erdien daude, itxaso Baltikoan ertzean. Eriken herrien, Polonian dago. Polonian mapa bat, eta horra hartzen da Polonian banaketa administratiboa. Gure erkidegoen parekoak edo dire hango boiboderriak. 16 boiboderri daude Polonian, eta Eriken herrie hementxe iparraldean dago, Pomerania ditzen den boiboderrian. Eta hobe irudikatzeko Pomeraniak azaleraz eta biztanleko prohibiratuta, ez dago sobera urrun Euskal Herritik. Hor, datu batzuk dazkizuet azalera eta 20.000 kilometro karatu inguru ditu Euskal Herriek, Pomeraniak 18.000, hortxe paretsu. Eta hiriburua Gdansk da, polonieraz Dunsk kasueraz eta alemanieraz Danzig. Batzutan ezagunagoa da alemanierazko izena, okupatu zelako eta han hasi zelako Bigarren Mundu Gerra kokatzeko hortxe gore. Beraz, Polonia, Pomerania, hortxe iparraldean. Pomeranian barnean. Pomeranian elkialdeko zatiek kasubia da. Eta mapa honetan ikusten dugu. Erresa da Europako mapa batean kasubia aurkitzea, Gel penintxula luze eta estu hau dagolako. Erresa da beti kokatzea. Kasubia ez da banaketa administratibo bat Polonian. Identitatearekin lotutako eskualdea da. Hau da, ulertzeko gure Lapurdik izaten alda, edo bertze iparraldeko 3 probintzietako edozein. Biztanleri aldetik, 950 biztanle inguru ditu, horietatik kasubiar identitatea dutenak 240 dira. Honek nahi du, Poloniako zentsuan galdetzen dela zein
identitate nazionalekin identifikatzen diren, eta beraiek markatzen dute, edo poloniarra, edo kasubiarra, edo Ukrainiako bat markatzen dute. Eta horren, 240.000 pertsonek markatu zuten azkenekoan kasubiarrak zirena. Gauza bat da identitatea eta bertzea hiztun izatea, ez? Zenbat hiztun daude, zenbat pertsonekin solasten alda erik bizien, denbora baten badio, 108.000 kasubiera hiztun daude. Horren, hortxeia non gauden eta zenbat batzen eta behar, ez dakit. Oneraino hori, ez? Hortzen da, horrekigu. Erramara dugu baitare, Kasubian biztanlerian zatik handiena hiriburuen dagoela. Hiriburu, Dansken historia luze eta interesgarria da eta gaur ez dugu hortako denborak, baina kostaldean dagoenez, nahiko hiri garrantzitsu izan da tradizionalki eta niken ere orden biltzen ditu 800.000 biztanle inguru gainera, ondoan baditu bertze bi hiri eta tricity deitzen dioten hiru hirien bateratzea osatzen dute. Orain arte Kasubiar lurra. Kasubiara hizkuntza. Hizkuntza eslaviarra da. Honek gara nahi du Poloniera, Txekiera, Errusieran familiakoa dela, eta historian zehar jasan ditu germanizazio eta polonizazio prozesu neko gogorrak. Horrek eragin dio beraien identitatea eta hortaz gaur egun ere talka dute identitate horrekin. Ez zerk egiten ditu Kasubiar hizkuntzak, bertze elementu batzuk, hor daude talka hortan, hemen ere izan dugu eta badugu hortatik. Orduan, Kasubiera hizkuntza. Guk ulertzeko parekotasun bat iteko, polonieratik desberdintzen edo urruntzen edo hurbiltzen da katalana gazteleratik bezain bertze. Orduan, edo pixket gutxixago igual. Orduan, poloniar baten dako, poloniera hiztun baten dako, Kasubiera ulertzea zerbait erresa izaten alda. Hortik ere bai, Kasubiaren estigmatizazio prozesu hortan bazterketa, ez da hizkuntza bat, dialekto bat da, tradizionalki gainera, bazterketa hau ikaragarri jasan dute eta 80. hamarkadan adibidez, etxeko hizkuntza bezala eta han ere aitu zituzten hemen ezagunak zeztigun esalik adibidez Kasubierak ez zuela balio gai teknikoak lantzeko edo literatura ezin zela Kasubieraz egin, ez zuelako hizkuntzak bere mugak zituelako eta ez zuela hortako balio, ez? Hemen ere ezagunak zaizkiguna. 80. hamarkadan galtzeko puntuan egon zen, hiztun gehienak adinekoak ziren, pertsona helduek, eta 80. hamarkadan bukaeran ekin zioten biziberritze prozesua indartzea. Hortan sartu baino lehen, nahi dut zuek ezagutzea Erikek ezagutu nenean erakusizaten kanta bat, Kasubiar kanta hau izan zen, Kasubiar notak deitzen dute Kasubiar notak. Eta hiztegi ilustratu partitura auskalo olako nahasketa bat da, aurre erakusten zaiena Kasubierazko hitz batzuk ikasteko. Adibidez, hemen ikusten dugu bimarra eta letrak erraten du hau motza da, hau luzea da. Gero ikusten dugu gaztelu bat eta kantak erraten du hau Kasubiaren hiriburua da. Hemen hau kontrabaxoa da, hau bibolina da. Eta horra hitzak errepikatzeko doinu batekin eta kanta ezaguna da, arras ezaguna. Ekarri hartzen kanta alde batetik polite iruditzen zaitelako ideia bera ere
Eta hasieratik aitzekoz kasubera, ez? Zer esan du kasubera? Horren, aituko dugu, pixki. Tarak, Ekarri dut baita ere, liburu hau kasubieraz eta polonieraz dago, pasatuko batzuet, ez da orain lehitzeko, baina interesgarri duritu zait, hemen eskuineko aldea kasubieraz dago eta ezkerreko aldea polonieraz, eta biek menperatzen bali baituzu, ederki baino bertenaz ere, ikusteko zein den batan eta bertzean arteko aldeazek, desberdintasun hau. Bueno, hau da, hizkuntza, lurraldea eta egon nintzen lehenengo aldean nabarmendu nahi izan zuten beraienako ohiturak eta usadio zaharrak eta zenbaterainoko garrantzia izan duen. Alde batetik folklorizaziora bideratu dituztelako hau hitzetan ondoko hizkuntzek eta kasubiarrek ere bai horrek ezakit hizkuntzen mesede handi dio, baina tradizioak mantentzen lan handi dute eta oiniken ere tradizioiek berreskuratzen segitzen dute. Orduan, justa egon nintzen lehenengo aldean, Eguberrik baino lehenagoko garaia zen eta Erik haur bat zen eta konten zagoen pozik Eguberrik etorriko zirela. Eta hasitzeten kontatzen nola osatzen zituzten Eguberriek eta zeiten zuten eta ze pertsonaia zituzten, adibidez, Olentzeron pareiko den Gbiazor deitzen den pertsonaia bat dute eta, gero kontatuko datzen dola, baina erakutsiko datzen bideotxo bat alde batetik ikusteko ohitura horien ohitura buruzko lau gauza, bertzaletik Eriken aita ezagutzeko, ze aurkezle lanetan bidean Eriken aita agertzen da, eta Eriken lagunak ere kantari agertzen dira. Orduan, pixkete usadio bat, Eguberritako usadio bat ezagutzeko. Kasiewskie błędy zacinają sobie od Wileje, 420 wygłędnika, a kończą w Trzech Króli, 6 stycznia. To jest czas przejęzywany są tradycje katolickie z wiele starszym od weka ma przed chrześcijaństwem. Styry łebrzande są zrzeszone bylici z czcią dla rody. Tak tej Wileja, to jest wieczór przed Błęziem Narodzeniem, Kasiewskie rodzne wydają raza do stole do wspólnej wieczerzy.
a je na nim luz płesny jest. Tak wiecierza pewnie nie bra tak widziali. Jadło so to, co był doma. Wici jak od 100 lat w kasiepskich keciach stroi są wiele płytowych drzewko. Je to tanka albo chujka. Przez blaky są na guma, bombkami, papierowymi linciuszkami albo innymi zdobkami. Zece, starsi na łebstrój i z czasem tą samą. Czas idzie, a ten to wieczór. Po wieczerze spiły so raz jako do pies. Kolandów mają kasiemy tych dost, co by prześpiewał cały wieczór. Jeść 30-40 lat nazad mógł so spodziewać we wileja osobliwy quest. Już ci gwieździe albo paneści kłezą od checie do checie, co by można podokazować z dzecą, a starszym. Teraz to jej coś mniej. Tym karmie są postacie zwierzęta lecą, a czasem też liebe, ale śmierć. Śmierć w kulturach ślązańskich je łeblokle na biurze, je białko z kłesu. Zwierzęta to nywici kłeza, niedźwiedź, płecą, ekul. Przechyzującego, siandak. Hau da, maskara koloredun hau duen pertsonaia Biazor, Olentzeroren parekoa izango dena, eta bideoan kontatzen da, nola etortzen den, zer egiten duten nago zeiten, baina, ikusten duzu, etxeko bideo bat dela, eta, baitor, bere mugatxak eta bata denbora sortzen minutuko bideo bat da, bertze bateko. Kasuarrak nahiko harro daude, beraien ohiturak nahasi dituztelako kristau ohiturak eta kristautasunan aitzinekoak eta horri esker mantendu dituztelako eta baita ere ohiturak horietako lotu daudelako itxasoakin, itxasoan ertzean bizi dire eta beraiek itxasoa ditzen diote Gel penintsulan barneko aldean dagoen itxasoa Baltikoak dire, Baltikoa da dena, baina, barneko aldean dagoena itxaso txikia ditzen dute eta kanpokoa itxaso handia. Eta beraien pertsonaietako batzuk adibidez marinez jantzik egoten diren. Hau da, hizkuntza, lurralda eta ohituretako batzuk. Baina, nor da Erik eta zertaz hainaiz bere inguru solasen eta bere familia inguruz eta dena. Orain esten da, bat aita. Erik, orain 10 urteko haur bat da, kasuiarra, duela 4 urte ezagutu nuen, hasi ginelako, behiatek erranduen bezala, Nafarroan ezen baitako proiektu batean, txikiak handitzen den proiektu batean, ikastolako aurrak eta kasuiera ikasten ari ziren aurrak proiektu baten inguruen biltzen, ez? Zer zioten elkarri erakusteko edo zer konpartitzeko. Proiektuaren baitan, trukeak egon ziren, etorri ziren kasuiarrak Euskal Herrira, ezagutu zituzten ikastolak, ezagutu zuten korrika, ezagutu zituzten komunikabideak, gauza pila bat. Eta ni Eriken fan nintzen lehenengo egunetik, gurutzatu zutelako kasuiarrek, 3 kasuiar etorri ziren lehenengo bidaian. Eriken gurasoak eta Erik. Gurutzatu zuten Europa furgonetan eta igatu ziren baztan ikastolara, Erik,
guraso, irakasle eta ikasle guztien aintzinean aurkezteko eta barreta. Erikek erabaki zuen dar baderrez mozorrotu agertzea. Hoizelako gogoa zuelako eta holaxe aurkeztu zen gudenen aintzinean. Honen nortasuna buru gogorra da hau gure taldekoa. Eta hor hasi ginen elkar ezagutzen. Zer pasatu zen bisita horietako batean? Erik etorri zen gurasoekin eta gurasoak biletetan zeuden biztatean ikastolan, Erik aspertzen nahi zen. Orduan, irakasle batek hartu zuen eta eran zuen, sartuko dute, nahi duzut horri gure gela batera, horrekin iten nahi diren hortan egotera, eta Erikek baietz eran zuen. Orduan, pasatu zuen, klase bat edo aurrekin, eta ederki pasatu ere. Bueltatzen nahi zirela kasuiarrak furgonetan Europan barrena, aitak galtzen zuen, eta zer modu zerik, eta ongi, eta horako batean komentatu zuen. Aita gu, zeratik ez dugu eskola bat gure hizkuntzan ikasteko. Eta gurasoak hortxe, mutu, nola erantzuten diogu galdera honi, zein da erantzuna, 8 urteko mutiko buru gogor bat komentzituko duena, ez? Eta ez zuten aurkitu fundamentuzko erantzunik edo pisuzko erantzunik, ez? Orduan, horrek eman zien bidea eragiteko. Eta pasatuko gara gaur egungo egoerara. Erran dugu, 80. hamarkadan galtzeko puntean egon zela kasuela, eta biziberritze lanetan hasi zirela. Nola hasi ziren, zeintzuk dire biziberritze lan horiek? Haunitz, baina bildu ditut olako talde hauetan. Hizkuntza, gizarte ekimenak, teknologia, hizkuntza politika eta medioak. Gehiago ere badire edo batzuk bertze talde batekin batera lan egiten dute, baina errepasatuko ditu pixket jakiteko zertan nahi diren kasuiarrak, ez? Hezkuntzan adibidez, eskola sortu dute. Eskola da Eriken galdera horren ondorio zuzena. 2015 intzuen galdera furgoneta batean, eta 2017 ereki zuten eskola lehenengo kasuieraz ikasteko lehenengo eskola. Ez da murritzera eduko eskola bat, ezin dute Poloniar legiak ez dio duten egunean kasuieraz egiten, baina oraingoz eguneko 40 ailegatu dire. Orduan, lehenengo aldiz ikasten dute kasubieraz informatika, musika edo matematika berrizai. Orduan, pentsa zer den komunitate baten dako duela 4-5 urte hizkuntza propioan ikasteko aukera zegola ere pentsatu ez zuten batzondako gaur egun errealitate bat izatea, ez? Hoi gauza mitzen ondorio da, baino elkar ezagutzean ondorio zuzena. Horrek ere erakusten dago ze potentzial dugun, ez? Gainera, hasi ziren kasuiar eskola sortzen, eta ez zuten egin Poloniako eskola bat hartu, hango materialak, hango sistema itzuli, eta listo, badugu kasuierazko eskola batez. Pentsatu zuten, zein zen kasuiarrek behar zuten hezkuntza eredua. Eta hoi da, beraien arrakastan edo oraingo arteko arrakastan gakoetako bat. Lotu zuten kasuiera berrikuntzakin, sorkuntzakin, hizkuntza erabiltzen dute eskola hortan sortzeko tresna bezala. Badituzte laborategiek, irrati laborategiek, plato tiki bat, hizkuntza aberazten dute egiten duten horrekin, ez da helburu bat hizkuntza baizik eta bidea. Eta berrikuntza pedagogiko, metodologiko eta teknologiakin ere lotu dute hezkuntza eredu propio hau. Orduan ze pasatu da? Kasuiar eskolara hurbildu direla
kasubiera hiztunak ez ziren familiak ere. Eta hori da